Erantzun edo jarraipen hause eman zion egile horren bertso horri. Ia barriro egiten duan berak zelan kantoko banau. Nik ere agur eta eskerron bildu zeraten orori, bai eta ere oarkipi bat frantzesaren kontu horri. Gutaz trompatu dela behar dut argitu egile horri, hemendik ez da frantzesi joanen handik ez baita etorri. Trautxua mez jok. Zai hau bigozun egile horrek bertso horri buelta matea ez da. Diktadura frankistaren azken aldera, Euskal Herriaren errebeldia politikoa bersolaritzan ere plazaratu zen 1970 urtean, irailaren 27an gertatu zen bezala. Gipuzkoako Aldaban, Tolosako auzo bat, dau, Lopategi eta Azpilaga egun osorako joanak ziran. Eta bezperan hain zuzen, Muñoz Grandes, Espainiako militarren buru nagusia, hiltzea gertatu. Aldaba auzoa goian dago, oso goian, Tolosa askoz gora behintzat. Eta mendi aldera. Eta saio luze batean zehar, Azpilagak, Jon Maiak eta Lopategi, holako ale batzuk kantego bezan. Lehenago sarri entzuna, goian dago osasuna. Aginteak behian beti du egundoko erantzuna. Zuk zein kaletan bilauko dezu hemengo askatasuna. Hemengo askatasuna. Bada hainbat gauza edar zuen herri hontan zehar, baina euskalduno aspaldi hontan ez daukagu zubertelar. Gora Euskadi kantatu zera mendira etorri behar, mendira etorri behar. Lurrau behar da garbitu, nahi bada ongi segitu. Muñoz Grandeze atzo gabean hil zala degu aditu. Nahiago nuen lagunak ere batera eraman balitu. Batera eraman balitu. Hainbeste dira oindio, badute hainbat genio. Muñoz Grandeze hemen utzi du bere hainbat ondorio. Baina San Pedron aurre kaldean pistolak ez du balio. Pistolak ez du balio. Etzala izan humila, ez da guerrero de bila. Niko padiot bihotz bihotzez zeruan gerta dedila. Baina handikan etorri bedi bere laguntzaren bila. Bere laguntzaren bila. Ez zuen ona bizitza
falta du zeruko giltza. Militar jende zabar horiek lagun baitzuten Eliza. Nahiago nuke Morcillo ere berakin juan palitza. Berakin juan palitza. Azken bertsoan entzun duzuen Morcillo, Casimiro Morcillo kardinala eta Madrilgo artzapezpikua zen. Lehenago Bilboko gotzain izana. Xabierrek ondo dakin bezala. Bai, hemen dago zen beste batzu be bai. Franco baino frankistago honen hilzoria be ez zoan ba aita bitxiarena baino asko laburragoa izan. Prentsan egunero irakurtzen genuen haren egoera klinikoa larria, beti albistea, Morcillo gora, Morcillo bera, zelan dauen holan izaten zen. Saio batean, bertsolari batek Morcillo abizenetik edo deituratik normala odolkien edo odolosten itzjokoa egin zuen. Eta tartean zan ustapide, txanda zeokion bertsolariari mikrofonoa eskutik kendu eta hau utzineri. Esan da, hoxe kanteu bat. Orain esango dizut suabe, suabe, eta jarriko zaitut jakintzaren jabe. Isili, isilik egon bazinake hobe, odolkirik ez dago txerria hilgabe. Urte haretan, zuzen zan ezin zirena, zierkata albotik eta alzan moduen esan behar izaten ziren eta esaten ziren. Lehen esan dudan moduan, itzulpen simultaneo hori bezegoelako. Alde batetik, da beste batetik, esateko gogoa, da entzuteko gogoa, zegoelako. Zumaian, 1970 urte inguruan, Jose Agirreri 3 bertso kantatzeko eskatu euzien, Sardina zarrari. Da, ona hemen, 2. eta 3. Sardina zarran zalia naiz ni izatez amorratua. Negu batian jaten bainago markadanak borratua. Azkenerako gelditu nintzan ez darria urratua. Baina sardintzar klase batentzat nik badaukat gorrotua. Egunen baten guzapaltzeko asmuak hartu zituzten. Horregatik anoiek ez ditut begi honekin ikusten. Pentsatzen nago azkenerako geu jangotek gaituzten. Oiek ez dakit gatza eman da noiz jarri behar dituzten. Eta Francoren perkursore ospetsua izan zen Cánovas del Castillo, ezeban izan Franco Gles bereziltzeko zuberterik. Santagedako bainuetxean gorputz arimen osasun doatxuan lasai asko zegoela harrapatu zuen Angiolillo italiar anarkistak. Eta gizona ondo horniuta joan zan beste mundura txerrita kantatzen ebanez.